etorri gara Nafarroko Kontseiluaren euskarafobia, jardun euskarafobikoa salatzera, izan ere, ba, gobernu honek 5 urte daramatza euskara baloratzeko dekretua prestatzen, eta eman duen azkeneko pausua izan da, ba, zirriborroa Nafarroko Kontseiluari ematea, ez? Nafarroko Kontseilua organo aholku emaile juridiko bada, eta orduan txosten juridiko bat egin behar zuen zirriborroari buruz. Eta zirriborro horretan esan du ezin direla euskara ezin dela modu orokorrean baloratu, ez? Baina adibidez osasun bidean meritu guztiak baloratzen dira modu orokorrean, adibidez inglesak 2 puntu dira, nafarra guztian, alemana eta bar. Baina euskararekin ez du onartu. Eta horren ondorioz aldaketak egiten ari dira okerrerako dekretu horretan. Bestalde, Nafarroko Kontseiluak egindako irizpide horretan bertan esaten du ezin dela euskara modu orokorrean baloratu, baina oso importantea dela alemana, frantsesa eta inglesa baloratzea. Hori da erabat irizpen ideologikoa, ez da bat ere juridikoa. Ia ez ditu kontuan hartzen Nafarroko euskararen legea edo Espainiak sinatu duen eta berretsi duen Europako hizkuntza gutxituen karta, eta beraz hori salatu nahi dugu. Pankarta hau jarri dugu, baina bestalde barnera sartuko gara, eta plakan jarri dugu, bueno, erdera utxean zegoen plakan, nola ez, pegatina bat jarri dugu, izena elebitan jarri dadila eskatzeko. Horrengo egora, egia esan tamalgarria da, izan ere gobernu honek 5 urte daramatza euskara UPNek baino okerrago baloratzen, onetsi nahi den dekretua txarra izanen da, izan ere alemana adibidez Nafarroa guztian baloratuko da, baina euskara eremu euskaldunean eta misto makarrik. Baina okerrena gainera da, aprobatzen ez den bitartean, gobernuak ez duela baloratzen ez da eremu mistoa ere, ez? UPNek baloratzen zuen euskara eremu mistoan, gobernu honek ez. Eta gainera ez dirudi, dekretu txarra da, baina gainera dirudu ez dela laster honetxiko, eta orduan bitartean gainera eremu mistoan ere ez da baloratuka. Hau da, Nafarroko gobernu guztien artean, euskara okerren baloratu duena, txibiterena eta bere soziona eta laguntzaileena. Ba, mobilizatzen salitu beharko dugu, baina ez dirudi, politika euskarafobiko honen erantzulea PSOE da, baina ez geroa baik eta ez kontigo zurekinek, bere sozioek ez diote presiorik egiten euskararen arloan, eta EH Bilduk kanpotik laguntzen duenak ere ez du presiorik egiten euskararen arloan, beraz uste dugu, segurazki horrela segituko dugula beste hainbat urtez, euskara eremu mistoan baloratuko dugu. Hau da, UPNek egiten ez zuena egiten segituko dugu.